ya en momento tan donde en Arazada no la va a querer. Udalak, ya dará una urte bat, pero pare bat urte ya, mila me va a indicar así, no la va a querer. Murrizketa iken, langilik ere orduak, alde batetik, eta beste atletik, biztaleri do laguntzen dioten jendeak ere, orduiek inpresioaren igoera da izugarri. Lehen ordaintzen bazute 6 euro orduz, baina ordaintzen zute 12 eta 18 orduko partean, 2012 eta 2012ko egoera, o 2012ko prezioa. Horrek eramiten duena nola bat ere, hemen zen jendea, do nola bat ere udalari eskatu diotena, babeste hau, jaitzela, onko jendea horiek, berdengo dutako biztalea horiek, nola bat ere lan hau burrizten edo besteari laguna eskatzen, do laguntzen eskatzen. Senide tartean edo beste laguntzakin. Lehenego hemengo jendea da ayuda a domicilio deitzen zion jendea okiri ikien zuten lan. Orduan egoera honek erantzien digu, alde batetik, murrizketa hau mantentzeko lehenu zuten urduan, honek erantzien duena nola bat ere, dana murriztea, eta horren arabera, langileari berak eurek duten antolakuntza hau desorganizatzera, eta beste aldetik, ordu asko urtzatzen, eta gero urduan nola bat ere bete bat dutela urtean zehar edo urteako bukaera. Hor arazo esorten dire, beti zorren daudela langileak eben ordu bukaera.